Xabier Murelaga, Euskal Herriko Unibertsitateko geologoak, azalduko digu dinosauriak nola suntsitu ziren orain dela pilo bat, milioi bat urte. Dinosauroak da oso talde ezaguna, batez ere erraldoia zirelako, narrastiak eta dinosaurio horreztalakoak, baina oso historian zehar, paleontologoen historian zehar oso garrantzitsua zen da zergaitik suntsitu ziren. Hemen dituzue eskema batean, triceratops bat, hil eta nola geratu zen eskeletoa, baina honela nora heldu zen eskeleto hori. Teoria desberdinak egon dira, baina gehien bat bi izan dira nagusiak, bata izan da beti volkanekin erlazionatuta eta beste bat meteorito baten talkagatik. Gaur egun pentsatzen da, orain dela 75 milioi urte, erori zela meteorito handi bat, daukagu meteorito txikia esango genuke, baina pisutxoa. Honi dauzka 13 zentimetro, da gitxi gora bere dauka, dentsitate zentimetroko kiloko dauka. Osa, hori da benetako meteorito bat. Hau da benetako meteorito bat. Kasun betez burdinezkoa da, ferrikoa, meteorito ferriko bat. Osa, objeto extra lurtarra. Extra lurtarra, kanpotitarkoa. Honi dauzka 13 zentimetro eta dauzka gitxi gora bera 13 kilo. Hor Yucatan inguruan pentsatzen den erori zen meteoritoa zeuzkan 15 kilometro. Horren zeuzkan kristonako pixua handia, tonna itzel handiak pilo izango zituen. Horren pentsatzen da horrek talka egin zuenean, Mexiko inguruan, horrek egingo zuena da kristonako leherketa, eta leherketa horren ostean sortuko ziren lainoak eta lainoak egin zutena da eguzkizpiak zeharkatzearen galaxia, eguzkiak zeharkatzea lurreraino etortzea. Eta horregatik fotosintesia egiten zutenak kalteak izango zituzten eta kate trofikoak apurtuko ziren, eta bar, eta bar. Gertatzen da, volkanismoa defendatzen zutenak gauza bera zetuen zen. India inguruan egon zen volkanismoa, eta volkanetatik atetzen zen errautzak egin zuten gauza bera. Atmosfera guztia errautzarekin bete, orduan lurra hotxitsu egingo zen. Gaur egun pentsatzen da bia daudela erlazionatuta. Hau da, zergaitik sortu ziren India inguruan volkanak? Justo beste aldean, Mexiko inguruan golpe handia jaso zuelako lur planeta, eta beste aldean justo antipodetan ireki egin zen, eta sortu ziren volkanak. Orduan dakau, golpearen eragina gehi volkana eragina. Horregatik biak batera pentsatzen da direla, dinosauroen suntsipen ekarri zuena, baina ez bakarrik dinosauroak. Itxasoan zehar ere amonita bezalako hainbat animali ere suntsitu egin ziren. Dinosauria ezagunenak, baina da suntsipen garrantzitsu bat. Oso, eskerrik asko.